Euskal Herriko eta munduko langileria. Eguerdion eta eskerrik asko etorri zarien guztioi. Laben maiatzaren lehena markatzen duen aldarrikapena erabakitzeko eskubidea da. Langileon erabakitzeko eskubidea. Langileok krisi honen aurrean Euskal Herriak egin behar duen bidearen gainean protagonismo osoa edukitzeko eta erabakigarriak izateko eskubidea aldarrikatu nahi dugu egun honetan. Lehenik eta behin, egoeraren salaketa egin nahi dugu. Krisi hau iruzur handi bat da. Iruzur bat bestearen atzetik. Inok ez du inolako erantzukizunik asumitu. Inor ez da krisi honen arduradun egin. Eta honen ondorioz, langileok, herritarrok bilakatu gaituzte egoeraren arduradun. Krisia espekulazioak sortu zuen, baina krisia langileok eta ekonomia errealak ordaindu dugu. Eta aldiz, espekulatzaileek krisi honetan bere negozioa egiten jarraitzeko bidea aurkitu dabe. Azken urte hauetan, egoerari aurre egiteko erabaki konjunturalak bezala saldu nahi izendozkue erreforma estrukturalak izan dienak. Eredu soziala aldatu dabe, eredu ekonomikoa aldatzen ari direlako eta eredu politikoa goitik behera hankasgora jarri dabelako. Baina maiatzaren lehen hau gainera, beste bi iruzurrak diren testuinguruan egiten dugu. Bata, hazkunde ekonomikoaren iruzurra eta bigarrena erabakitzeko eskubidearen inguruan. Gezurra da saldu nahi diguten hazkunde ekonomikoa. Euskal Herrian ekonomia ez da indartzen ari. Egoera ekonomikoa ez da hobetzen ari. Euskal Herrian emergentzia sozialeko egoerak jarraitzen du.